Salto egiteko aukera, salto egiteko aukera. Gatoz elkartasunak mugarik, ez duela erakustera. Batzuk hemendik beste okandik, apurtuko dugu ziega. Jarrai dezagun aurrera, denon borroka zateratzeko, herri osoa kalera. Denon borroka zateratzeko, herri osoa kalera. Osoa kalera, amizia osoa! Som el grup de suport a les preses i presos polítics de l'Horta i abans de llegir el Parlament volíem donar les gràcies, agrair a l'organització per haver-nos convidat a participar en aquest acte i a donar-nos veu i com no mostrar el nostre reconeixement i la nostra admiració als familiars dels presos i les preses polítiques basques per la seva, el seu incansable treball de suport i de solidaritat i la seva lluita i la seva resistència durant tants anys. Amigues i amics, companys i companyes de lluita, el grup de suport als presos i preses de l'Horta som un xicotet col·lectiu que portem 15 anys treballant per estendre els llaços de solidaritat entre les preses polítiques i els moviments socials de l'Horta de València. Vam néixer amb l'arribada de diverses preses polítiques catalanes a la presó de Picassent, i d'ençà hem estat treballant per donar a conèixer la realitat d'aquestes preses i per donar suport a elles i als seus familiars i amics, en la mesura de les nostres possibilitats. Hem fet manifestacions, calçotades antirepressives, marxes a la presó, campanyes de suport i denúncia, hem acollit familiars i hem col·laborat econòmicament. Avui, 20 de maig del 2017, és un orgull estar ací avui amb tots i totes vosaltres, que heu vingut de terres llunyanes per estar a prop de les vostres filles, amigues, germanes i companyes de lluites i de somnis. La solidaritat, la fermesa i la capacitat de resistència que com a poble heu demostrat al llarg de tants anys són un exemple i una referència per a totes nosaltres. I per això us hem de donar les gràcies,
perquè amb el vostre exemple ens heu donat forces i esperances per continuar endavant, fins i tot en els temps més difícils. No és la primera vegada que estem a les portes de la presó de Picassent en companyia de familiars i amigues de les preses polítiques basques. Sempre que hem pogut hem estat així i tornarem a estar-hi, perquè la vostra lluita és també la nostra lluita, perquè som conscients que entre totes formem un cordó umbilical que uneix les lluites amb dues bandes dels murs i de les reixes, i que la nostra supervivència com a poble i com a classe depèn precisament d'aquests vincles que tanta por fa als estats opressors. Els països catalans són un territori extens i divers, on la consciència nacional i social és molt desigual, però la nostra també és una terra de lluita i de resistència, i on hi ha lluita i resistència hi ha solidaritat. Volem dir-vos que allà on aneu sempre trobareu catalans i catalanes disposades a acompanyar-vos. Com no, volem recordar a la Marina i a la Lola les nostres preses polítiques que segueixen segrestades i aïllades a la presó de Reims, a l'estat francès. Des de Picassent, des de València, des dels països catalans, sencers, alcem la veu per reclamar la fi de la dispersió de les mesures penitenciàries excepcionals. Alcem la veu per reclamar l'amnistia i la llibertat de totes les preses polítiques. Alcem la veu per recordar que mai cedirem als xantatges dels estats opressors. Alcem la veu per recordar que la lluita d'un poble per la independència, pel socialisme i pel feminisme és la lluita de tota la humanitat per un futur més just i més digne, per un futur millor. La lluita continua. Visca la terra! JB, JK, y la vaciante. JK, y la vaciante. Tobo es gañez, tío sue, borrocari, egin, uco, gure ere, duzare, ez dugu inoiz astuko, ez dugu inoiz astuko. Baina zizenak etenik ez du, argi daukagu ta punto. Borroka ontan nahi zaituztegu, sujetu eta lekuko, lau horma hauek ez dutelako, zuen borroka geldituko. Lau horma hauek ez dutelako, zuen borroka geldituko. Euskal Preso Politikoen kolektiboak maiatzaren 20ko kartzeletako martxakoei. Lehenik eta behin, Euskal Preso Politikoen aldeko martxa honetan parte hartzen ari zareten erkide eta burkideoi agur bero eta sentitua. Eta gure eskerron sakonena zuen ekimenarengatik. Urtebete eta hiru hilabete igaro dira abian prozesuaren baitan antolatu zen beste autobus martxa arrezkerostik. Horrek ematen digua aitzakia, atzera begiratu eta denbora tarte horretan Euskal Herriaren askapen prozesuan egon diren aldaketei egokitu zaigun talaiatik erreparatzeko. Gure iritziz, asko eta norabide egokian aldatu dira kartzela fronteari dagozkionak. Orduko martxaren bezperetan, Angela Davis, borrokalari nekagaitza, Euskal preso politiko guztion askatasunaren alde utzitako mezua oroitarazten genien autobusetan elkartasuna ekartzera etorri zirenei. Eta horrela genion, nazioarteko norbanako eta eragileen babesa garrantzitsua eta ezinbestekoa da edozein borrokak arrakasta izango badu. Baina herrian bertan borrokarik ez badago, zanpaketari aurre egin eta askatasuna lortzeko borrokarako konpromisorik ez badago, alferrik dira nazioarteko begirale, babes eta bultzada guztiak. Zentzu horretan, gatazka betikotu eta bake prozesua ustetzen ikusi nahi zutenei, berriro ere irakaspen ederra ematen ari zaie ezkerra bertzalea herriarekin bat eginda joan deneko urte osoan. Preso kide hoien mobilizaziotik hasi, ezkerra bertzaleko antolakundeen eztabaida prozesuekin,
eta kalera dinamikarekin jarraitu eta herritar sektore zabalekin bat eginez Baionan apirilaren 8an burututako armagabetze ekinbideraino. Euskal preso politikok herritarron konpromisoa behar dugu estatuek deportazioaren bidez gure herriarekiko, gure ingurunearekiko eta gure hurbilekoekiko moztu nahi dituen loturak mantendu eta sendotzeko. Horixe egiten ari zarete une honetan. Lekututa gauzkaten sei kartzela esanguratsuenetarainoko bidea eginez. Zuek eta gure arteko loturak biderkatuz gaindituko dugu urruntzearekin eta sakabanaketarekin esartzen diguten zigor politikoa. Hori baino gehiago, gure askapena Euskal Herritarren alegin eta borrokaren ondorio zetorriko da. Kartzelak, bake prozesuak eta askapen prozesuak bat egiten duten bide gurutzean baitaude. Etak, armen bidezko borroka bertan behera uste erabaki zuen ez geroztik, aldaketa handia gertatu da Euskal Herrian. Paradoxikoa badirudi ere, horregaitik gauzkate oraindik kartzelan. Deus aldatu ez dela irudikatzeko, ezkerreko abertzaleen artean etxipena eta haserrea edatzeko, eta baita gure kaleratzearekin batera sortuko litzatekeen aldaketa haizea ekiditeko ere. Horregaitik erabaki zuen EPPkak burutzen ari den eztabaida termino estrategikotan planteatzea, eta kolektiboa bera eta burkide bakoitza etorkizunari begira jartzea. Hausnarketarako oinarrizko txostena publiko egin genuen arren, guretzat berebizikoak diren bi puntu azpimarratu nahi ditugu. Garrantzitsuena, kalerako bidea ezkerra bertzalearekin, ez ezik Euskal Herritarrekin, herriari atxikita egiteko asmoa dugula. Eta bigarrena, aurrerantzean gure ekinbidea Euskal Herriaren independentzia prozesuari lotuta garatuko dugula. Azken ekarpenak biltzeko data jarri genuen, maiatzaren 20a hain zuzen ere. Eta uda partean jakinaraziko diogu Euskal Jendarteari zein izan den kolektiboko kideok burutzen ari garen eztabaidaren ondoria, nondik nora jo duen gure ekimenak. Euskal preso politikoen askatasuna eskatzeko ekimen ugari antolatu da udaberrian hasi eta uda osoan. Kolektiboko kideok ere bat egingo dugu ekimen horiekin. Gure buruak eta ekimenak kalera begira jarriz, herritarrekin, auzoko taldeekin, eragileekin komunikatuz. Amaitzera goaz. Edozein iraultzailerentzat privilegio handia da munduko injustiziaren aurka borroka egiteko aukera izatea. Gure konpromisoak kartzelara ekarri gintuen, baina ez du horrek aldatu gure iritzia. Ez bada indartu. Privilegio handia da Euskal Herriaren askatasunaren alde borroka egin ahal izatea. Helburu horren alde dugun onena emateko aukera izatea. Ematen diguzuen babes, elkartasun eta maitasunagatik eskerrak. Denok batera lortuko dugu kartzelak ustea eta Euskal Herria askatzea. Batasuna, elkartasuna eta herriaren ganako lotura. Jotake irabazi arte! Triste dauka bihotza, herria lutoz dago. Bizitza eman zenon, ezin da gehiago. Ezin da gehiago. Espetxeko zulotan, zintzotasun ez eutzi. Buruak oian beti, gaixo eta guzti. Gaixo eta guzti. Josu zan zure izena, herria zure lagun, agazkatzaile bezela, gogora dezagun. Azkatzaile bezela, gogora dezagun. Agindu kriminala, iagil arteaino, eguna ikusi zuen, baina zegoen laino. Eguna ikusi zuen, baina zegoen laino. Maite zaituztegu, maite zaituztegu.
Martxan ehunka lagun etorri gara, eta are garrantzitsuagoa, herri oso bat dago martxan. Horren erakusle, martxoan, bakearen etxaien aurrean herritarrek albideratu zuten armagabetzea. Alde bakartasunez jardutea, ez dugu beste erremediorik, eta alaxe egingo dugu espetxe guztiak ustu arte ere. Merezi dutelako, merezi dugulako eta merezi duelako. Orain 30 urte, dispertsioaren estrategia diseinatu zuten Estatu Espainolak eta PNV-ek. Helburu argi pare batekin. Alde batetik, presoak militante politiko bezala eta pertsona bezala suntsitzea, animikoki eta psikologikoki. Lotura afektibo oro, herriarekiko lotura, herriaren maitasun eta babesa eteteko asmoz. Bigarrenik, senide, bizilagun, lagun eta burkideak kolpatzea, babesa etengo genuelakoan, inozoak. Ia 30 urte ondoren, bahituta eta sakabanatuta jarraitzen dute euskal preso politikoek Espainia eta Frantzia osoan zehar. Horren ondorioak argiak dira. 16 hildako, odoluste ekonomikoa, milaka eta milaka kilometro egin behar astero, sufrimendua azken batean. Baina ez dute eskuratu nahi zuten emaitzaik lortu. Presoen erantzun kolektiboa eta resistentzia eredugarria izan da. Eta kaleko erantzuna etenik gabekoa, anitza. Elkartasunak, maitasunak, eta batzuk amorrarazten balin baditu ere, irribarreak ez du etenik izan. Eta ez du etenik izango euskal preso politiko oro etxean eta kalean izan arte. Gaur, hain zuzen, konpromiso hori berrestera etorri gara ona. Jakin badakigu une oso garrantzitsua bizi duzuela hor barruan. Gogoeta betean ari zaretela etorkizunari buruz. Badakigu eztabaida laster bukatuko dela eta emaitzak publiko izango direla. Ondo dakizue Ezkerra Abertzaleak zuen iritzia eta eztabaidaren ondorioak errespetatu eta babestuko dituela. Bide hori herritik eta herriarekin auspotuz. Gure apustua argia baita. Bakean eta askatasunean oinarritutako herri bat erekiko badugu, preso politikoen auziari behin betiko soluzio bidea eman behar zaio. Ez dago aitzakiarik, borondate kontua da. Guretzat privilegioa dela herri honen askatasunaren alde beraien burkide izatea. Beraiekin orpo-torpo herri honen askatasunaren historia idaztea. Privilegio bat da guretzat. Honen bestez, eta amaitzeko, ozen esan dezagun, entzun dezatela 318 euskal preso politikoek. Maite zaituztegu! Berandu baino lehen kalean besarkatuko zaituztegu. Preso, ieslari eta deportatu politikoak kalera. Dakizuenez, elkar ikus ez dezagun, ziegaz aldarazi gaituzte azken orduetan. Eta aspaldidanik, zuen bisitarako prestatuta genuena hankaz gora bota digute. Nonbait, jasan ezina suertatzen zaien makurtzen ez den herri borrokalariaren irudia horma hauen bi aldeetan agertzea. Eta gu, pareta bati begira jarri gaituzte. Hitz batean, Espainia. Ikusi gabe, zuek sentituko ez zaituztegulakoan edo. Gu ere ikustezin bihurtu nahi izan gaituzte. Hala, herriarekiko zubiak hautsiko dituztelakoan. Ez gaituzte ezagutzen, zubi horiek indartu zerantzungo diegu. Hementxe dituzue pres genituen aldarriak eta orain zuen esku uzten ditugu. Euskal Herrira eroan eta gure ziegetako leioen ordez zubien batean ikusgarri zintzilika ditzazuen. Askatasunaren zerurantz altxaturiko gure bost ukabien irudia ikustea ekirin dute agian, zuenak gugatik altxaturik erakutsi. Ezingo dute gurekin azken unera arte saiatuko garela promes egiten dizuegu, eta bestela bada ere egunean zehar berriro agertuko garela hitz ematen dizuegu. Inon, inoiz, inola, ez baikaituzte isilduko, geldituko, ez zuegandik bereiziko. Borrokatzeak merezi du, ezina ekinez egina, gora zuek guk be maite zaituztegu. Kalera, kalera, borrokalari, kalera, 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 borrokalari, kalera, ire indarraren beharra diako, gure indarrarekin batera. Gure indarrarekin batera. Zaitako ama, zaiaita, zaian reta laguna. Atorrako eskatira, atorrako retxera. Zaitako ama,
Hola.